Kaixo, Eneritz Arbelaitz naz, eta 2015-taz geoztik Oiartzungo zinegotzila naz. Bost urte hoitan ikusi dut EH Bildu nola junden azten eta evoluzionatzen, eta iruitzen zaitu hain beste pausutxo bat emateko momentuare badela. Ni, herri bateko zinegotzila izanik, konstientenaz EH Bildun potentziala undina herritarrak dila edo zaztela. Azken finean, EH Bildun proiektuakin bat itxendun jende pila bat dabilelako bai EH Bildun lanin, mino baitare herriko eragile edo eta beste mugimendu batzutan lanian. Eta momentu hau da guzti horiek saretzen juteko eta EH Bilduko komunitatea indartzeko. Eta hortako EH Bildun bilkiriak bertxugu. Beraz, batu zaitez eta egin bilkide.